Zer gertatuko litzateke eguzkia desagertuko balitz? Ez ordu batzuetan, ez da egun batzuetan, baizik eta urte batzu ez. 526. urtea izan zen, historian jasota dagoen urte okerrena. Temperatura jaitsi zen, eguna gau bihurtu zen, eta mundua izoztu egin zen. Temperaturak 2 gradu jaitsi ziren, gauak luzeak ziren, eta jandaria gero taurriagoa. Uzta galdu ziren, eguzki herria faltan zelako. Euskal Herrian ere, hotzak eta goseak jendea menderatu zuten. Ehiztariak masora joaten ziren, baina ez zen ezer geratzen. Aurrera iritsiko ziren izurriten aurrekaria zen ura. Mendeetan ezen jakin zergatik, gaur egun ustega sumendi batek edo batzuek eztandarin zutela, Islandian edo Asiako iparraldean. Hautsa eta gasa estratosferara iritsi ziren, eta eguzkia estali zuten. Ipar hemisferioa ilunpean geratu zen, Txinatik Irlandara. Historiaren testigantzak bat datoz. Eguzkia ez zen ergiz diratsua, baizik eta iluna eta hotza. Iluntasuna ez zen mito bat, izugarria izan zen, eta bizirik atera zirenek kontatu egin zuten.